Gehiena esan duenez, nik azpimarratuko nukena da, kontrol publiko eta soziala bermatzeak egia da ez duela berez bermatzen Kutxabanken jarduera pertsonen intereserako begira egingo denik, ikusi dugu orain kontrol hori egon badagoela, eta hala ere, azken urteetan izan duen bilakaera, banka pribatuaren parekoa izan dela, ezta? Baina, bai behintzat, guri ahalbidetzen digu exigitzea horren atzean dauden erakunde eta alderdi politikoei bide hori utzi dezaten eta lehen Adrianek aipatu duen moduan hauteskundeetan horrek kostu politiko bat izan dezake. Pertsona pribatu batzuk jartzen badira, haien aurrean ez daukagu inolako botererik, ezta? Botere hori ezabatzen digute. Eta gainera, guretzako garrantzitsua da ere, planteatzen den akzio emate hori doakoa izatea. PNV askotan esaten duena da, orain foruak egin behar duena diru bat erreserbatu akzio batzuk erosteko. Baina zer, gurea dena erosi egin behar dugu berriro ala. Eta bakarrik esan, zergatik PNV, PSE, PP eta komisionesek? Nik lehen krisiaz hitz egin dut, uste dudalako, krisian bertan egin diren hainbat eta hainbat erreformetan hauek izan duten jarrerak erakusten duelako sistemaren parte direla. Lehen Adrianek aipatu du kontrolatzen ez den bankuak berak kontrolatzen dituela erakundeak eta sindikatuak. Hor finantziazioaren ideia oso garrantzitsua da,